Bueno, atxalde denoi etorriak gaurko udalbatzarrara. Beti bezala azten geha lehendabezi puntuakin, eta beti bezala azkeneko aktak onartzea. Kaso honetan urriaren 2ko aktarena. Akta. Bi akta daune, Bale. Irailaren 23. Bai, arrazoi duzu. Irailaren 23 eta urriaren 2koa. Bale, ez dakit, PS zerbait ikusi zuzentzeko, ez? Euken EH Bildu zerbait zuzentzeko? Bueno, zuzentzeko badaude, zehatz, mehatz, ez daude apuntatuta gauzak, baina azkenean sare sozialetan dago, eta ez dugu ezer aldatuko. Bale, ados, orduan antzat ematen ditugu eta urrengo puntura goaz. Bigarren puntuan dakagu alkatetzat azinegotzi ordezkarien ebazpen berri ematea. Berdinan eukiko dituzue ebazpenak, edozen momentuetan ebazu zerbait galdetu zerbait eskatu, bai idazkaritzan edo gurekin edo argitzeko edozen momentuen. Hirugarren puntuan dakagu tokiko gobernu batzarrako hartutako erabakien kontuen ematea, berdina. Azkeneko akta ditugu hemen, zerbait galdetzeko edo esatzeko, EH Bildu ez da, gortzen ez da, berdina, dozen momentutan nahi bezu zerbait argitu, prest. Laugarren puntuan dakagu 2026ko taxien tarifen onarpena. Urtero onartu behar ditugu taxiren tarifak, kaso honetan adostuta daude zona regimen espezialen, lehengo gunen elkartu ginen Donostian, eta proposatzen da igoera bat eguneko 2,4koa. Adostuta dago, hasieran ez dago arazorik, eta nik uste dut ez dagoela zer motiborik ez daudela onartzeko. Orduan, Herme ez den nahi, euken EH Bildu ez da, gortzon ez da, orduan, idoi ez basoz importa. Udalbatzari urrengo erabakia hartza proposatzen zaion. Lehenengoa, 2026 urterako taxien herri barruko tarifak onartzea, aurkezten den eranzkinaren arabera, eta bigarrena, erabaki Eusko Jaurlaritzako ekonomia eta ogasun sailera, Euskadiko prezioen batzordera, Getaxi Gipuzkoako taxien elkartera eta Gitax Gipuzkoako taxisten elkartera, Asociación Guipuzcoana del Taxi, elkarte hauetara eta Donostialdeko erregimen bereziko eremuko jarraipen batzordari jakinaraztea dagokion ondorioetarako. Aldeko bozkak. Hau batez, eskerrik asko. Bai esan orain, hau jungo da batzordera, zona regimen espezialeko batzordera, eta gero datak adostu behar ditugu ere, eta hori izango dira urrengo pausuak, baina momentuz ja etxeko lan hau egina da. Bosgarren puntuan dakago Gazako genozioa amaitzeko eta Palestinako herriaren aldeko mozioa. Mozioa aurkezten dugu bai EAJ eta PSE, orduan mesedez, ez dakizen aurkeztuko, Herme, aurkezten duzu mozioa mesedez? Sí, decir que es conocida ya, la tratamos en la Junta de Portavoces, y hay una exposición de motivos que, como los conocemos todos, pues no voy a empezar a leer. Lo único, si eso, los puntos, yo creo que es importante los puntos, sí. Bien, el acuerdo sería, primero, reafirmamos nuestra más firme condena ante las acciones y hechos llevados a cabo por el gobierno de Netanyahu en Gaza y Cisjordania y ante el ataque terrorista perpetrado por Hamas el 7 de octubre del 2023. Exigimos un alto el fuego inmediato, incondicional y permanente en Gaza, así como el fin del asedio sobre la población civil palestina en Cisjordania. A su vez, reclamamos la liberación también inmediata y sin condiciones de todas las personas rehenes. Mostramos nuestra más profunda tristeza por todas las personas fallecidas y nuestro apoyo total y absoluto a sus familiares y personas queridas. Cuarto, hacemos nuestras las deliberaciones de la Corte Internacional de Justicia en las que se constata que las acciones y los hechos llevados a cabo por el gobierno de Netanyahu constituyen un genocidio contra el pueblo palestino.
Quinto, asimismo, pedimos a todas las partes que cumplan estrictamente el derecho internacional, en especial el derecho internacional humanitario, y que respeten plenamente los derechos humanos, así como las resoluciones dictadas por las Naciones Unidas. Sexto, exigimos que las partes cumplan plenamente con sus obligaciones respecto a las personas detenidas, lo que incluye la liberación de todas las personas privadas de libertad de manera arbitraria y la devolución de los restos mortales de sus familiares. Séptimo, condenamos de manera enérgica y sin paliativos el uso del hambre como método de guerra, la negación o obstaculización ilícita del acceso a la ayuda humanitaria, los traslados forzosos y masivos de población palestina. 8. Demandamos la protección integral de todas las personas trabajadoras humanitarias, sanitarias y de socorro, así como de las personas periodistas que cubren el conflicto. En este sentido, reiteramos especialmente nuestro apoyo explícito al cometido y propósito de la UNRWA, la Agencia de Naciones Unidas para la Población de Refugiados de Palestina de Oriente Próximo. Noveno, compartimos y respaldamos el reconocimiento oficial de Estado de Palestina por una cada vez más considerable mayoría de la comunidad internacional. Décimo, pedimos que las partes responsables de los hechos arriba descritos rindan cuentas ante los tribunales y la comunidad internacional. Y décimo primero, por último, suscribimos plenamente las resoluciones de la Asamblea General de Naciones Unidas del 5 de julio del 2025, así como las resoluciones pertinentes del Consejo de Seguridad, en particular la resolución 2735-2024 de 10 de junio de 2024. Estos serían los puntos que someteríamos a votación. Y no sé, pero quería hacer un pequeño argumentario sobre esta moción por parte de nuestro grupo. Queremos decir que en cuanto a esta moción, si bien es cierto que desde que registramos la moción ha habido, entre comillas, un acuerdo de paz, entendemos que esta moción sigue vigente, ya que de momento no existe esa paz tan esperada. Se sigue matando, se sigue negando la ayuda humanitaria, en definitiva, se sigue vulnerando los derechos humanos. Por lo tanto, creemos que es perfectamente válida, aunque, entre comillas, ese acuerdo de paz se haya hecho efectivo, bueno, se haya firmado, eso es. Bueno. Vale, eskerrik asko Herme. Orain hasten gea ronda bat eta emango diot hitza EH Bilduri, euken nahi duzunean. Bai, bueno, atxaldeon denoi, lehenengo eta behin, esan beharra daukagu berriro ere mozio bat ekartzen dezute mahai gainera, eta berriro ere 2023ko urrian 7ko aipamena egiten dezute, ez? Berriro ere Hamasen aipamena, genozidioa momentu horretan hasi balitz bezala, ez? Alde batetik, Hamas nork sortu zuen alde batera uzten dezute, eta bestalde, 1947an hasi zena, 1948ko sarraskiak hasita, Israelek egindako sarraskiak, aipamen batzuk egingo ditut, ze zuen puntuan terrorismoa, Hamasen terrorismoa aipatzen dezu, ez? Terrorismoa zer da? Hor guztien dut, ez? Alde batetik, bestalde esan beharra daukat, 1948an, Deir Yassinen, 360 hildako, gehienak aurrak, emakume eta agureak. Tanturan 200 eraildako. Loden 226 eraildako. 1953an Kibian 79 eraildako. Kualkilan 70 eraildako. 1956an Kafar Koasenen 29 hildako. 23 aurrak, 8 eta 17 urte bitartekoak, eta 6 emakumeak, bat aurdun. Urte berdinean, Rafan 275 inguru, bai, ez dakitelako zehazten, ze gorpu gehiago txikituak izan zirelako. 1970an, Elbakarren 56,
denak aurrak. Denak aurrak. 1982an, Sabra eta Xatilan, 3.000 baino gehiago erail zituzten. 1984an, Ebrongo Ibrahimi mezkitan, 60 hildako eta 150 zauritu. 2000 urtean, Alkasan, 13 hildako eta 275 zauritu. 2002an, Jeninen, 500 hildako, 100 zauritu. Gazan, 2002an, 81 eraildako eta 250 zauritu. 2003an, 75 eraildako eta 250 zauritu. 2004an, 181 eraildako eta 239 zauritu. 2005an, 2006 bitartean, 28 eraildako eta 54 zauritu. 2008an, 1.236 eraildako, 5.200 zauritu. 2012an, 180 eraildako eta 1.300 zauritu. 2014an, 2.322 eraildako eta 11.000 zauritu. 2018an, 60 eraildako eta 2.771 zauritu. 2019an, 61 eraildako eta 254 zauritu. 2021an, 257 eraildako eta 2.000 zauritu. 2022an, 29 eraildako eta 360 zauritu. Gainera, zuek aipatzen dezuten bezala, 2023tik aurrera, bai, laugarren horri aldean dagoena, ez dut aipatuko berriro, hori idatzita dagoelako, sarraski hauek Israelek egin zituen, ez? Honi gehitu behar zaio, lurren eta etxeen jabetza kendu izana, etxeak txikituz, honek dakarren desplazamenduekin, palestinarrak Gaza eta Zisjordaniara joatera behartuz, ez? Sarraskia honekin haundituz. Gainera, 13.000 baino gehiago bahituak dauzka Israelek bere kartzeletan. Asko aurrak eta adin txikikoak. Egoera, lazgarrian eta gainera torturatuak. Eta aipatzearen 256 kazetari hil dira urriak zazpi aipatzen dezuten ez, 2023tik aurrera. 256 kazetari bere lana egiten ari zirela, ez zutelako nahi informazio hori honea iristea. Guzti honen aurrean zer egin behar du Palestinar herriak? Eskuak gurutzota egon beraien erailketa noiz iritsiko den? Beste herrialdeek begiak noiz irekiko dituzten zai egon? Zuen mozioari ezezkoa bozkatuko diogu eta gurea aurkeztuko dugu. Eskerrik asko duken. Erme, agurtzene, bai, agurtzene, horrea. Bai, kaixo, arratsaldeon. Bai, Ermek aipatu den bezala, bi taldek aurkeztutako mozioa da, talde politikoen artean jorratutako gaia da, eta gure aldeko bozka izango du. Berak aipatu duen bezala, zueten momentu kakotzen artean gaude, eta ea behin betirako zueten hori den, eta palestinarrek bakean bizitzea lortzen duten, eta baita, bi herrien arteko bizikidetza ere bermatzen den ahalik eta azkarren, ez? Eta, orduan hori, gure aldeko bozka izango. Eskerrik asko, agurtzen. Lehen da bizitzan da nahi dezu, Erme, edo ja, bigarren txan da nahi dezu? Bai, aipatzearen zuetena ez, kakotxartean sartu dezu, bai Ermek eta bai Agurtzanek bakea aipatu dezute, eta nik uste hau ez dela bake gauza, baizik justizia. Justizia da behar dutena, ez dute bakea behar, justizia behar dute. Eskerrik asko, Agurtzane, bigarren da, ez da, orduan bozkatzen dugu, Idoia, mesedez, ni, ez da, markatu. Mozioaren aldeko bozkak, abstentzioa kontra, eskerrik asko. Seigarren puntan dakago Gazan herri palestinaren aurka egiten ari diren genozidari eta Israelego erakundeekiko harremanak austeari buruzko mozio alternatiboa. Honetan Bildu aurkeztu du, euken mesedez zure daitza. Bai, guk Urnietako udalari, osoko bilkurari eskatuko diogona da,
nazioarteko zuzenbidearen printzipioak aplikatu eta nazio batuaren nazioarteko ikerketa batzorde independenteak berriki aterako ondorioak kontuan hartzea. Israelek Gazako zerrendan genozidio ekintzak egin dituela ebatzi baitu. Urnietako udalbatzak erabaki hau hartzea eskatzen dugu. Urnietako udalak ofizialki aitortzen du Israelek berak ere sinatu duen genozidio delitua prebenitzeko eta zigortzeko 1948ko konbentzioaren ezarritako baldintzak kontuan hartuta Israelgo agintariek eta indarrek genozidioa egin dutela Gazan herri Palestinaren aurka. Urnietako udalak gaitzetsi egiten du egungo Israelgo gobernua genozidio ekintzen arduradun gisa eta adierazten du hango agintari nagusiek dutela zuzenean palestinarrak sistematikoki suntsitzeko estrategia horren erantzunkizuna. Urnietako udalak erabakitzen du harreman instituzional guztiak haustea edozein arlotan kirola, ekonomia, ikasketak, kultura eta bestelakoak direnak edo etorkizunean izan daitezkeenak, bai Israelko gobernuarekin, bai eta genozidioa edo genozidioa egiteko bidea ematen duten politikak babesten edo legitimatzen dituen edozein erakunde publiko eta pribaturekin. Urnietako udala bat dator Israel Gazan egiten ari dena genozidioa dela adierazi duten nazioarteko erakundeen eta erakunde humanitarioen ondorio eta salaketekin, besteak beste, nazio batuen genozidioa buruzko azterlanen nazioarteko elkartea, B'Tselem, Psychiatrists for Human Rights Israel, Amnistia Internazionala, Mugarik Gabeko Medikuak, Human Rights Watch, Giza Eskubideen aldeko nazioarteko federazioa eta Lenkin Institute for Genocide Palestine. Azkenekoa, Urnietako udalak genozidioa adierazteko nazioarteko legezko betebeharrak betetzeko eskatzen die Euskadiko, Espainiako eta Europar Batasuneko erakunde publiko guztiei horren barruan sartzen da Israel gobernuarekiko lankidetza orori berehala uztea eta krimen hori egiten lagun dezaketen arma, funts eta baliabide transferentziak etetea. Hau da gure mozioa. Eskerrik asko. Bildu aurkeztu du mozioa, PSE zerbait esateko mozioaren buruz. Sí, bueno, nosotros esta moción vamos a votar en contra, ya que vemos mucho más idónea la aprobada anteriormente. Eskerrik asko, Hermen. Agurtzana zerbait esateko. Bai, leno aipatu da bezala guk gure taldeak onartu den emozioarekin bat egingo dugu eta horregatik honekin ez dugu kontrako bozka emango diogu. Eskerrik asko Agurtzana. Euken ez zerbait gehiago azaldu ez. Orduan bozkatzen dugu. Mozioaren aldeko bozkak, abstentzioa, kontra, ez da teratzen. Eskerrik asko. Vale. 8. puntuan, 7. puntuan dakagu elkarbizitzaren aldeko eta ertzainen eta udaltzainak defendatzeko mozioa. Berriz aurkezten dugu bai EAJ eta PSE mozio hau, ez dakit zein aurkeztuko du, Herme, Agurtzane, horre. Bueno, igual orain nik egiten dute leno Hermek aurkeztu du aurreko mozioa, hau ere bitaldeen arteko mozioa da, bitaldeke onartu duguna, eta nik orduan irakurriko dut hemen proposatzen diran puntuak, bai? Urnietako udalak errespetuan oinarritutako kultura demokratikoa eta elkarbizitzaren printzipioak betez ondorengoak proposatzen ditu. Lehenik, ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako erasoak, seinalamenduak eta jokaera bortitzak gaitzestea. Bigarrenik, ertzaintzak eta udaltzaingoek hiritargoa babesteko egiten duten ezinbesteko lana aitortzea, eta egiten duten lana erabat babestea. Hirugarrenik, ertzaintzaren, udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako jokaera bortitzak eta mehatxuak bertan bera eskatzeko deia egitea, errespetuan oinarritutako elkarbizitza bermatzeko. Eta azkenik, ertzaintza Euskal Autogobernuaren adierazgarri eta polizia hurbil eta demokratikoaren eredu dela adieraztea.
Eskerrik asko Burtzane. Euken, markatu, lehendabizitzen da zerbait esateko puntu honetan. Bueno, guk bozeramaile bileran ezezkoa eman genion, berdin jarraitzen dugu ezezkoa ematen, herri guztietan aurkezten ari zareten mozio bat da, orokorra, eta guk gure mozioa defendatuko dugu. Eskerrik asko, Euken. Herme, mozioaren ari buruz. Nada, compartimos tanto el argumentario de la propia moción así como los 4 puntos que proponemos para su aprobación y daremos el voto a favor. Hortzene, zerbait gaitzeko ez. Euken, bigarren txandan edezu ez, orduan bozkatzen dugu. Mozioaren aldeko bozkak. Abstentzioak. Kontra. Kontra. Zortzigarren puntan dakago demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko mozio alternatiboa. Kasu honetan Bilduk aurkeztutakoa, Euken mesedez aurkeztu mozioa. Bueno, lehen esan duten bezala, zuen mozio alternatibo bat aurkeztu zaio de bai beste herri guztietan eta hemen ere berdin egingo dugu. Demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko mozioa. Azken asteotan Euskal Herriko hainbat tokitan zenbait erakunde eta ordezkari publikoen aurkako hainbat gertaera eta adierazpen izan dira. Adierazpen askatasunaren eta espazio publikoaren errespetuaren muga onargarriak gainditu dituztenak. Udal hau ez dator bat jarduera modu horiekin eta uste dugu modu egokian baztertu behar direla. Axolagabekeria eta gehiegizko jardun interesatua saihestuz. Hildo horretan, udal honek gaitzetsi egiten du gertakari horien instrumentalizazio politikoa, kritika sozial eta politiko osoa kriminalizatzeko, bai eta bidezko protesta ere. Logika bat inposatu nahi da, non indar polizialekiko eta horiek zuzentzen dituztenerekiko ezin egon eta zalantza adierazpen oro eraso onartezintzat interpretatzen den automatikoki eta hori printzipio demokratikoaren aurka doa. Polizia kidegoen jarduera kritikatzea, hain funtzionamendu eredua zalantzan jartzea edo abusu gertakariak salatzea ez da bizikidetzaren aurkako erasoa. Bizikidetzaren aurka egiten duena desadostasunerako espazio oro istea da. Erakundeek kritikaren aurrean blindatzea eta erakundeen gaitzespenaren balioa utxaltzea. Gertakari horiek neurrigabeki dimentsionatzen diren bitartean, herritarren bizikalitateari eragiten dioten sakoneko eztabaidak isilarazten dira. Osakidetzaren endekatzea, etxebizitza larrialdia, zaintza krisia edo desproportzionatutzat jotako polizia interbentzionarekiko kezka sozial gero eta handiagoa. Arkauteko Akademiako zuzendariak bere taldearekin batera dimisioa eman berri du barne erresistentziarekin talka egin ondoren. Horrek erakusten du sistemak egiturazko berrikuspena behar duela. Horregatik guztiagatik Urnietako udalak plenoak honako hau adostea eskatzen dugu. Erakundeekiko errespetuaren eta adierazpen askatasunaren bidezko erabileraren muga gainditzen dituen jarduera oro gaitzestea. Kritika politiko eta sozial legitimoa eta herritarren protesta kriminalizatzeko izaera horretako gertaera puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea. Berrestea, kritikarako eskubidea, baita polizia indarrekiko ere edozein demokrazia osasungarriren muinaren parte dela eta ezin dela murriztu eta deslegitimatu. Eusko Jaurlaritzari eskatzea polizia eredu sakon berrikusteko hausnarketa eta herri prozesua abiatu dezala, gardentasuna, kontrol demokratikoa, proportzionaltasuna eta zerbitzu publikoa bermatzeko. Eta azkenik, indar politiko guztiei dei egitea eztabaida instituzionala herritarrei eragiten dieten egiturazko arazoetan zentratzera. Hala nola, osasun publikoa, etxebizitza, zainketak, lan eskubideak eta politika eredua. Eskerrik asko. Herme, zerbait esateko mozionen ari buruz? Sí, bueno, en cuanto a esta moción, decir que ni compartimos los argumentos de esta moción ni los puntos que se someten a votación, por lo tanto lo votaremos en contra.
agurtzen AJaren posizioa, mesedez. Bai, aipatzea hori, hau ere beste herrietan aurkeztu dela, eta guk ere, pesek esan duen bezala, guk ere ezin dugu mozioan hartu, ze argudioak ez ditugu onartzen, hemen ematen diren argudioak, ez da gero proposatzen diren adosteko puntuak, beraz ez dakagu zalantzarik ez dugula, kontrako bozka izango dela. Euken zerbait gehitzeko, ez guk ez da, ez Erme zerbait gehitzeko, ez da. Orduan, mozioaren aldeko bozkak, abstentzioak kontra, ez da ateratzen. Behatzigarren puntura goaz, behatzigarren puntuan dakagu irailaren 25ean Samiel jaietan gertatutako ekintzen aurkako mozioa. Que le jodan al ayuntamiento, iros a la mierda, en referencia al ayuntamiento. ¿Qué quiere Urnieta? Que el PNV muera, PNV fascista. Recordad, no votéis en la vida al PNV, diversas canciones contra la policía, si tienes un hijo subnormal, hazlo Policía Nacional, un abucheo para el ayuntamiento no nos va a joder las fiestas, alcalde hijo de puta, segurado hijo de puta y más insultos contra mi familia y demás que prefiero no repetir aquí porque no me apetece. Son algunas de las frases extraídas de lo que sucedió en el concierto de La Chama el jueves 25 de septiembre. Entiendo que son actos totalmente reprobables y que no tienen cabida en la sociedad actual y creo que quien participó en ellos debería replanteárselo y reflexionar seriamente sobre ello. Desde el Grupo de Gobierno también entendemos que hay que ser críticos con actitudes como esta y que estos comportamientos no tienen cabida ni en Urnieta ni en ningún otro lugar. Se optó por dejar pasar las fiestas para evitar mayores tensiones, pero una vez finalizadas y con la intención de condenar estos hechos, desde los partidos de gobierno convocamos una junta de portavoces donde se planteó el siguiente texto como moción. Los puntos serían: el Ayuntamiento de Urnieta manifiesta de forma unánime su rechazo a los insultos dirigidos al alcalde de Urnieta, Jorge Segurado, así como a su mujer y familia, o al partido político al que pertenece, AJPNV. Estas expresiones no tienen cabida en la sociedad democrática que se fundamenta en el respeto y en el diálogo. 2. Asimismo, trasladamos nuestro apoyo y solidaridad al alcalde de Urnieta, Jorge Segurado, y a su familia, reconociendo el compromiso público que implica el ejercicio de la responsabilidad institucional. 3. Las fiestas de Urnieta deben ser un espacio seguro de encuentro, convivencia, celebración y disfrute en libertad, donde todas las personas deben sentirse seguras y respetadas. Son momentos para compartir, disfrutar y reforzar los lazos que nos unen como comunidad diversa y plural. 4. Desde el respeto mutuo es legítimo expresar cualquier reivindicación. La defensa de ideas, opiniones o sensibilidades debe realizarse siempre desde el respeto a la diversidad, a la pluralidad y a quienes piensan diferente. Este principio es esencial para garantizar la convivencia en nuestro municipio. 5. Recordamos que la libertad de expresión es un derecho fundamental, pero su ejercicio no puede vulnerar los derechos de otras personas. Por ello, rechazamos los hechos ocurridos durante el concierto de La Chama el 25 de septiembre, y reiteramos que manifestaciones ofensivas, ya sean desde el público o desde la megafonía, no tienen lugar en nuestras fiestas ni en ningún otro espacio público. Y 6. Finalmente, el Ayuntamiento de Urnieta se compromete a revisar e incorporar en los diferentes contratos que se realizan desde el Ayuntamiento nuevas cláusulas que prohíban expresamente los insultos, amenazas o mensajes que resulten sexistas, homófobos, xenófobos o que puedan resultar humillantes para cualquier persona. Este compromiso busca reforzar el respeto, la inclusión y la dignidad de todos los ámbitos de nuestra vida municipal. Lamentablemente el texto no puede ser una declaración institucional y tiene que ir con moción porque no todos los partidos lo apoyamos. Entonces, empezamos un turno en este caso de intervenciones con la participación de H. Bildu. Euken, Orrea. Presentamos juntos la moción. Entonces va primero él, luego vas tú, luego él. Bueno, guk emozio honi ezezkoa bozkatuko diogu eta gure emozioarekin esango dugu zergaitia, 4 puntuekin ados egonda ere. Eskerrik asko. Erme.
Bueno, en primer lugar, ratificar aquí en el Pleno, una vez más y públicamente, nuestra solidaridad hacia Jorge Segurado, nuestro alcalde, a su familia, a su grupo político por los actos ocurridos el 25 de septiembre en las fiestas de San Miguel. En segundo lugar, condenar rotundamente este tipo de actos que no deben tener lugar en la sociedad porque obstaculizan la convivencia y nos retrotraen a épocas que creíamos ya pasadas. Y tercero, apoyamos la moción porque, aparte de mostrar solidaridad y condena, también porque se incorpora un punto para revisar los diferentes contratos que se realicen desde el Ayuntamiento, para que grupos como estos no se presten a facilitar estos actos vandálicos, lo cual demuestra prevención, ¿no? Y por último, condenar no solo a los que desde el escenario y con un micrófono en la mano vociferaban insultos graves, sino condenar también a los que les hacían los coros y le aplaudían. Creo que tan importante es una cosa como la otra. Aunque ellos dieron la cara y subieron ahí arriba, pero había gente que le aplaudía y le vitoreaban, ¿no? Entonces, creo que también es de condenar. Por lo tanto, votaremos a favor de esta moción. Eskerrik asko, agurtzen. Bai, zuk ere pixkate azaldu duzu, baina atzera joko dut, pixka bat, honeaino nola iritsi gean, saltza aldera. Horren dela egun batzuk, urriak 7, lehen aipatu duzun bezala, bozera maila batzorde bat ospatu genuen, eta bertan adierazpen instituzional bat onartzeko planteamendua genuen. Hau da, udaletxe hontako 3 talde alderdi politikoek abo batez onartzea testu bateratu bat. Gauzak horrela izanik, tamalez hoietzan gertatu, eta ez genuen adostasunik lortu, esan dezun bezala, eta hori bai, ez da lehenengo aldia izan, ez? Adierazpen hori mozio modura aurkeztera behartuta izan gea, eta hala eta guztiz, oraindik, pentsatzen gendu akaso, aukeraren bate edo EH Bilduren batzorde horretan emandako ezetza, gaurkoan igual baiezkoa izatea edo, baina, uste hori alperrikakoa izan da, ikusi dugun bezala, eta gainera nahikoa ez balitz, EH Bildu kontramozio bat aurkezten du, gure idatziaren 4 puntuak hartuta. Hitzez hitz, eta azkenengo 2 puntuk kanpoan utzita. Hoi alda mozio alternatibo bat aurkeztea, guretzako ez, baina gero entzungo ditugu zuen argudiak. Gauza da, nola ulertu, alkateari babesa adieraztea, EAJaren aurka egindako irainak onartzen ez dituzuela esatea, eta gau horretan gertatutakoa ez salatzea, horren kontra aldeko bozkarik ematea. Ze hori baita mozionen abia puntua, egun horretan gertatutakoan gaitzestea, gertatutakoa gaitzestea. Orduan, hori sinesgaitza ikusten dugu, guretzako sinesgaitza da. Ez dugu gure testuari ezetza ulertzen, eta ez dugu uste zuen benetako arrazoiak gure mozioarekin bat egiteko ezakit gaur jakingo ditugunikan. Horretarako gaude udal batzar honetan argi hitz egiteko, argi azaltzeko zeintzu diren gure balioak, argi esateko ze printzipio babesten ditugun, hala nola errespetua, bizikidetza eta erantzukizuna. Oinarrizko printzipioak kargu politikoak garen aldetik. Eta printzipio hauek barrenatuta diguzugunean ezin diagu gau hartako erasoek jaramonik egin. EH Bilduk ordea, gaia saihestu du, eta gero ikusiko dugu zenolako diskurtsoa edo argudioa aurkezten diguen. Babesa emate alde batetikan, baina gertatutakoa gaitzetzik gabe. Zinez gaitza benetan. Eskerrik asko, Euken, bigarren txandan nahi dizu. Aipatzearen urriak 7 ekarri zen duten, eta San Miguel irailako 29an zanez. Berriro ere zomen dugu adostasunik lortu, baina berriro ere PSE eta EAJaren arteko adostasun bat ekarri diguzue mai gainera. Gaitzestea edo sartzen dezu hor gaitzetxi
edo ez dugun gaitzetsi, nik uste argi eta garbi utzi degula gaitzetsi ditugula. Eta bestalde errespetua alde bikoa izaten da. Erbe, bigarren txanda. Agurtzen ez dugu egiteko. Ez, guretzako ez dago argi. Lehenengo lau puntuak onartzea eta bosgarrena adibidez ez. Eta zeipatzea horregatik esaten dut argi ez dagoela zuen babesa. Eta gero bestetik bai ez gaude ados eta bai esango dut Samuelak baino lehen ere saiatu ginen beste adierazpen bat onartzen hiru taldeen artean eta ere ez genuen lortu. Horregatik esaten ari naiz ez dela lehenengo aldia. Eskerrik asko, argi gelditu direla posizioak bozkatzen dugu. Mozioaren aldeko bozak, abstentzioak, kontra. Margarren puntuan dakagu markatu. Urrengo puntuan pasa baino lehen bai gustatuko litzaidake aprovechar públicamente para agradecer a todas las personas que se han puesto en contacto conmigo a través, pues directamente o a través de terceros, para mostrar su apoyo tanto para la institución como para mi partido, como para mí o mi familia, ¿no? Y pues desde aquí, pues mostrar mi agradecimiento y bueno, pues de bien nacidos es ser agradecidos y desde aquí mi agradecimiento, ¿vale? Amargarren puntuan dakagu jaietan egindako irainen inguruko mozioa. Kasu honetan Bildu aurkezten du, Euken zure da hitza. Nik ere aprobetxatuko dut eskerrik asko esateko. Lehenengo eta behin gertaeren azalpena egingo dut, bai? Jaietan kokaturik, bai? Alkatea eta euren familiaren ganako irainak izan zirela, jakin bezain pronto ni neronek, Urnietako Bilduko bozeramaileen naizen honek, lehendabizi telefonoz eta hurrengo egunean, oraindik jaietan geundelarik pertsonalki, izandako irainak arguiatu eta gure elkartasuna adierazi nizun pertsonalki, Jorge. Izandako horregatik ez daukagu inolako arazorik EAJ eta PSek aurkeztu duzuen idatziaren lehen lau puntuak gure egiteko, lehen lau puntu horiek alkateak eta euren familiak jasandako irainei erantzutera datozelako. Hortik aurrerakoak beste gauza bat dira, ez? Hemen EAJ eta PSek aurkeztu duzuen idatzian, bosgarren puntuan jasotzen dena gure ikuspegitik seinalamendu hutsa da. Eta horretan ez gaituzue aurkituko. Bilduk ez du parte hartuko inungo taldeen seinalamenduan. Seigarren puntuan, jaso duzuenaren inguruan zer esan, alde batetik, adierazpen askatasuna ezbaian jar dezaken edozein ekimenetan argi utzi nahi dugu, Bildu ez dela egongo. Eta beraz, hemen ere ez. Bestetik, onartu nahi duzuen puntu honen legezkotasuna kezka eta zalantza handiak sortzen dizkigu eta gaurtik ohartarazten zaituztegu ezarri nahi dituzuen baliozko klausula preventibo horien jarraipen zorrotza egingo dugula, ziur udal idazkariak egingo duen bezala. Guzti hau esan da, Urnietar guztiak ondo dakiten bezala, aurtengoak ez dira beste urteetan izan ditugun San Mielak bezala. Aurten ez ditugu jai normalak izan, Urnietar denok ezin izan dituzte jaiak nahi eran gozatu. Hau horrela, izatearen erantzule bat eta bakarra izan da. EAJ eta PSek osatzen duzuen udal gobernua, eta herri hau gobernatzeko duzuen ezgaitasuna. Hau gutxi ez eta zuen hankasartzea eskutatu nahirik atentzioa desbideratzeko zirko mediatiko bat antolatzen saiatu zarete. Guzti hau nola ez inolako autokritikarik egin gabe, egun hauetan zerbait garbi ikusi bada, hori egun Urnietak duen udal gobernuaren ezina, ezgaitasuna eta Urnietarrek behar duen aldaketaren beharra da. Horregatik, esan deten bezala,
lau puntuak ez ditut irakurriko, baina lau puntu berdin-berdinak aurkeztu ditugu. Herme, zerbait esateko mozio horretan. Vamos a ver. Bueno, debo de reconocer que esta contramoción o moción alternativa, porque nos hemos ido perdiendo en el camino, ¿no?, con qué era exactamente esto, pues la verdad es que nos ha sorprendido, lo debemos de reconocer, porque es complicado encontrarle cierto sentido, ¿no?, a esto. Queremos poner en contexto la situación. Creo que ya se ha dicho aquí algo, pero bueno, nosotros queremos hacer también un poquito de historia. El día 7 de octubre el equipo de gobierno presentó en una junta de portavoces, en su punto 2, una declaración institucional en relación a los actos sucedidos el día 25 de septiembre en las fiestas de San Miguel. Al no estar de acuerdo el grupo de EH Bildu, no se podía hacer una declaración, por lo que el equipo de gobierno acordó presentarlo al Pleno como moción, ¿no? Esta moción, la de AJPNV y el Grupo Socialista, se registró de forma oficial el día 17 de octubre en el registro del Ayuntamiento. El día 22, 5 días más tarde de octubre, EH Bildu registra un escrito para convocar a la Junta de Portavoces para presentar una contramoción a los insultos de las fiestas, en contra de la del PNV y PSE. Sin nombre, sin logotipo de partido y sin firma, absolutamente nada. Un escrito. Esto. Lo presentó. Se convocó la Junta de Portavoces el día 24 de octubre, además una Junta de Portavoz urgente, 2 días más tarde. Se tiene que ratificar el punto como urgente, ya que si no, no entra en plazo para el Pleno. Lo aceptamos todos los grupos. La contramoción presentada era un cortapega de la nuestra, excluyendo los puntos 5 y 6 de esta moción, y se decide que venga al Pleno. Lo cual nos llega a pensar que esto es ni más ni menos que un juego de trileros, ¿no? Intentar hacer algo con el mínimo esfuerzo, demostrando que no ha habido ningún interés en llegar a un acuerdo. En definitiva, nos lleva a las siguientes conclusiones. A la primera declaración institucional que presentó el equipo de gobierno, hicimos un esfuerzo en el texto para que EH Bildu se sumara, fundamentalmente cambiar condena por rechazar. Que, bueno, esto ya es habitual, ¿no? Pero bueno, nosotros en ese afán de que saliera por unanimidad, pues no teníamos ningún problema en poner rechazar, aunque a nosotros personalmente no nos gusta. Preferimos condenar. Es curioso que al principio, a la hora de registrarla, era una contramoción. En la Junta de Portavoces era contramoción y a la hora de someterlo a votación al Pleno era moción alternativa. ¿Se puede explicar cómo se puede presentar una contramoción o moción alternativa que es un cortapega, igual que la presentada por nosotros y nosotras? Es un sinsentido, de verdad, es un sinsentido. Yo es la primera vez que lo veo, llevo aquí muchísimos años. Y sobre todo y fundamentalmente es una cuestión de forma. Antes de este pleno se os ha propuesto votar nuestra moción por puntos. Creo que era, bueno, pues una solución muy buena. Una moción se puede votar perfectamente con puntos, a los 4 primeros hubiera habido a unanimidad, y a los 2 últimos, pues 8 a favor y 5 en contra. Y aquí no pasa nada, y habíamos aprobado esa. Pero tampoco lo habéis querido. No vamos a votar en contra de esta moción por el texto, de vuestra moción por el texto, que por cierto ya está aprobado hace un ratito, en el punto anterior. Vamos a votar en contra por las formas, ya que en política y en la vida misma es tan importante las formas como el fondo, y las formas no han sido, a nuestro entender, las correctas. Es muy triste, de verdad que es muy triste, que con un tema de esta gravedad no se haya querido llegar a un acuerdo. Seguramente detrás de todo esto haya otro tipo de intereses, ¿no? Pero también adelanto que para que estos temas se acaben, creo que en estos temas debería de haber unanimidad.
Y habláis fundamentalmente de la libertad de expresión, todo lo que sea la libertad de expresión. Es que yo creo que es el gran problema, ¿no? ¿Qué entendemos por libertad de expresión? Claro, porque para unos una libertad de expresión es lo que pudo ser el día 25 y para otros no estamos de acuerdo con esa libertad de expresión, ¿no? Nuestra libertad de expresión a lo mejor está un poquito más bajo que eso. Por lo tanto, vamos a votar en contra por las formas de presentar y de actuar en esta moción. Hortzene, EAJaren posizio, mesedez. Bai, gure kasuan ere harriduraz hartu genuen ikusitakoan aurkeztudan testoa gure lehenengo 4 puntuak direla edo zirela. Zirela eraten ez, porque gila da urgentzizko bozeramaile bat ospatu genuela, eta nola aurreko bozeramailetan zuen arteko testu bat edo irakurritzen duen, bozeramailetan bidalitzen duen, pentsatzen genuen, benetan hori izango zala zuen mozio alternatiboa. Eta aldiz hartu eta gure 4 puntuak jarri mozio alternatibo horretan. Eta ez dakit, iruditzen zaigu ez dakit hori pixkat harridura, adarra jotzen nahi zeaten edo ez, eske gu 4 puntuak onartzen ditugu, eske aurreko mozioan onartu ditugu, baina, karo, mozio horrek kompletuagoa da edo ezakit beste 2 puntu dazka, eta horiek dira zuek onartu ez dituzunak. Gainera aipatzen duzu, 5. puntu horretan seinalamendu bat dagola, eta guk ez dugu seinalamendurik egin. Guk gertakari batzuk gaitzetzi egin ditugu, eta ez dugu inor seinalatu. Eskerrik asko, Hortzene. Euken, lehendabiziak interventzioan esadez. Bueno, ez dakite, ez da nondik hasi erantzuten, ez? Lehenengo, badirudi, hemen mozioekin eta kontramozioekin edo mozio alternatiboekin egiten dana PSek dudan jartzen dula. Edo hori ulertu nahi izan dut esan duenarekin. Orain arte, mozioak, kontramozioak eta mozio alternatiboen sistema horrela egin dugu. Urgentziazkoa sartzea esan duzu, urgentziazkoa sartu zen agian ordutegian gatik, ez? Ze 10etan edo 11etan edo 12etan egin izan bagenu, agian etzan urgentziazkoa izan behar. Goizeko 8etan eginda, urgentziazkoa izan behartzun, ze nahiko denbora zegoelako urgentziazkoa ez sartzeko. Bai, mozioa sartu zen momentutik hasita nahiko denbora zegoelako. Bestalde, zentzuduna. Agian, zentzuzkoa ez da 4 puntu hauei ez esatea, zentzuzkoa 4 puntu hauei baietz esatea da. Zergatik 4 puntuak berdinak direlako. Harridura sortzen omen dizu. Harridura. Bozeramaileeko puntuak aipatu dituzu. Bozeramaileetara urriak 7an 10ak eta 11ak hori gutxitan bidalita. Lehenengo puntua. Urnietako EH Bilduk adierazten du ez dituela onartzen Urnietako alkate Jorge Seguradori, haren emaztea eta senitartekoi eta EAJ-PNV alderdi politikoari egindako irainak. Adierazpen horiek ez dute lekurik errespetuan eta elkarrizketan oinarritzen den gizarte demokratiko batean. 2. puntua. Era berean, gure babesa eta elkartasuna helarazi nahi dizkiegu Urnietako alkate Jorge Seguradori eta haren familiari. 3. puntua. Urnietako jaiek elkartzeko, elkarrekin bizitzeko, ospatzeko eta askatasunez gozatzeko espazio segurua izan behar dute eta bertan pertsona guztiek seguru eta errespetaturik sentitu behar dute. Komunitate askotariko eta plural gisa batzen gaituzten loturak partekatzeko, gozatzeko eta indartzeko uneak dira. 3 puntu horiek orain izango dut, baina 3 puntu horiek ia berdinak dira zuen lehenengo 3 puntuenak.
Nola nahi ere, irain horiek ez dute zerikusirik txosnak babesteko aldarrikapenarekin norbanako batzuk egindako ekintza solteak dira. Ez da bidezkoa gertakari horiek erabiltzea gazte mugimendua kriminalizatzeko izan ere txosnen aldeko borroka eredugarria izaten ari da. Lau puntu hauek goizeko 11:20 gutxitan bozeramaile bilera eduki ondoren bidaliak dira. Bozeramaile bileran, lau puntu horiekin, bai, ados geundela esan genuen, baina 5. eta 6. ez. Adostasun batera iristeko, hiru taldeak ados egon behar dugu, puntu guztiekin. Gu ez geunden ados 2 punturekin. Gure irakurketa egiten genulako horren gainean. Seinalamendua dan edo ez, guretzako seinalamendua da. Adierazpen askatasuna dudan jartzen dan edo ez 6. puntuan, guretzako dudan jartzen da adierazpen askatasuna. Eta hori da, esan genuna, bai bozeramailean, bai berriro bozeramailea bidalitako testuan berriro berdina jartzen dugu, eta bai komunikabide eta erantzuteko bidali ditugun testu guztietan. Erantzuteko bidali ditugun testu guztietan. Eskerrik asko, Ben. Hermes, bigarren txanda. No, solo por aclarar una cosa, que yo no he puesto en duda en ningún momento, y puedes repasar la cinta si quieres, el tema de mociones y contramociones. Tengo mis dudas, lo manifesté, no aquí, lo manifesté en la Junta de Portavoces, tengo mis dudas, pero en ningún momento en este pleno he puesto en duda la contramoción y la moción. En ningún momento. Entonces, bueno, me gustaría que eso por lo menos lo retiraras. Nada más. Eskerrik asko, Herme. Urtzane bigarren txanda, mesedez. Bai, guk ere hori testu horrekin ez ginak ados izango laugarren azkenengo puntu horrekin. Ze txosnen taldea edo nola esan ez zutxun, txosnak babesteko aldarrikapenerekin eta gero txosnen aldeko borroka eredugarria izaten ari dela esanez. Eske guretzako ez da borroka. Eta hori bai da puntu importante bat azaltzeko. Txosnaren araudiaren aldaketa prozesu hori prozesu bada, eta lanketa bat izango da, baina guretzako ez da inoiz borroka bat izango. Bai. Eta gero, bai aipatzen da, bueno, iruditzen zaigu apiskat, nola esan, protestak edo gauza bat dela protesta edo pazifikoak egitea, osea, kritikak egitea, horiek legitimotzat hartzen ditugu eta legitimoak dira, baino gau horretan kontzertu hasieran izandakoak horiek legitimoa dira, horiekin ez dakagu inolako arazorik, baino horietaz ez gara ari mozioan 5. puntu horretan. Gero, bai, gertatzen dira aipamen batzuk, leno Jorgek aipatu dituenak, eta horiek badira gure mozioan sartzen diren irainak. Porque horiek ez dira balezkoak, zaigu iruditzen. Mingarria dira, iraingarriak, eta pertsonen aurkako irainak ziren. Bai? Eta hori da mozioan sartu behar ditugun eta gaitzetzi behar ditugun adierazpenak. Udal ordezkarien aurka egindako irainak, alderdi politiko baten aurka egindako irainak, horrelakoak. Eta horiek gaitzesten ditugu, esan deten bezala, eta edozein momentu eta lekuetan. Baina iruditzen zait, ez dakit, batzuek urnietan edo irailak 25-eko ekintza edo, gertakizun horiek ez dituzula, osea, irmoki gaitzesten, ez dakit. Eraso bortitzen aurrean, jarrera argia eta irmoa azaldu behar dukulak egon gaude, talde politiko bezala, eta zuek bai, esaten dezuek babesa, bainak eta aitzakiak gehitzen diozue zuen diskurtsoari. Eta, azken finean, iruditzen zaigu EH Bilduren gainditu gabeko, ez dakit ikasgaia dakazutela hortan, ez? Jokabide iraingarriak gaitzestea. Eta guretzako hori ez da elkar bizitza. Urnietak guztiok errespetuz bizitzeko herria izatea merezi du,
eta EAJ-ko kideok hori defendatzen jarraituko dugu. Eta respetuzko urnita bat nahi dugu. Eta bizikidetza zelako iesbideekin erekitzen eta erantzunkizunekin baizik. Eta iruditzen zait, aukera paregabea galdu dezutela egoerak eskatzen zuen mailan izateko. Eskerrik asko Gortzane, bigarren txanda euken nahi duzu zerbait gaitu. A ber, Erme, esan dezu, nik erretiratzeko zuk dudan jarri dezula. Orduan, agian zuk erretiratu beharko dezu, juego de trileros egin degula guk. Ze hori aipatu dezu, juego de trileros egin degula mozio, kontramozio eta mozio alternatibarekin. Bai, urgentziazkoa izatea, ez dakit zer esan nahi zenun, nik horrekin ulertu detena esan det, lo que yo he entendido con eso es exactamente que pones en duda. Bai? Nik ulertu detena da hori. Dudan jartzen dezula, egin deguna. Juego de trileros zergatik aipatu dezu, ez dakit nun kokatu hori. Lau puntuen harira, bozeramaile WhatsApp bat daukagu, eta nik WhatsApp horretara bidali ondoren EH Bilduren izenean, EH Bilduko bozeramailea naizelako, hori bidali, eta ez dago WhatsApp gehiago horren atzetik. Hau da, urriak 7, azkeneko WhatsAppa eukideguna bozeramaile batzorde o WhatsApp talde horretan. Eta bestalde esaten duzu ez degula irmoki gaitzetsi. Irmoki gaitzesteko zer da, 6 puntuak onartzea, galdera bezala uste izut, eske ez dakit, irmoki gaitzestea ez baldin bada alkateari zuzenean telefonoz deitzea, alkateari aurrez aurre esatea, hau leheno ez deta aipatu, baina gure komunidadean bertan EH Bildu inguruan dagon jendeari idatzi bat bidaltzea, eta ez naiz hitzeiten urriak 7, hain naiz hitzeiten jaiak zeuden bitartean, bidali genuen idatzi bat, nun argita garbi azaltzen genuen eta gaitzesten genitun irainak. Eta berriro esan behar badet, berriro esango, dut ez daukat inungo arazorik, gaitzesten ditugu eta ez daukat tokirik herri honetan hori egiteak. Baina irmoki salatzea, 6 puntuak onartzea baldin bada, gure ulermenerako, eta ez naiz errepikatuko, baina adierazi dut 5. puntua eta 6. puntua zergatik edo zer ulertarazten digun guri. Horregatik berriro diot, 4 puntu hauek ez onartzea, zentzugabekoa iruditzen zaitela. Bueno, eguía da, es verdad que me llamaste, todo esto sucedió el jueves a la noche y la llamada tuya fue el domingo a la tarde, eguía da. El día anterior, el viernes por la noche, es verdad que Xavier Iurramendi se puso en contacto conmigo y también me lo dijo, pero también está claro que viendo tu propuesta o tu exposición, que EH Bildu se ha puesto en clave electoralista, ha pensado que para sus cuentas más vale salir a la calle y buscar la confrontación que la conciliación. EH Bildu no ha venido aquí a hacer política, ha tomado una estrategia política de llevar enfrentamiento a las calles para ganar votos y a mí eso me parece lamentable. Si hubiera querido EH Bildu venir a hacer política aquí, ya que habéis dicho las chondas, hubiera traído una propuesta de modificación de chondas y la hubiéramos trabajado aquí, pero no. ¿Qué ha hecho EH Bildu? Nada. ¿Qué ha hecho? Ha ido salir en vídeos, saliendo en fotos, sacando comunicados, vendiendo camisetas, no aceptando mociones para rebajar tensiones, cogiendo la pancarta, trayendo reivindicaciones políticas a los homenajes y actos institucionales. Estamos hablando aquí de condenar unos hechos y actitudes que no tienen cabida en la sociedad actual, que son actitudes de hace 20 años. Y EH Bildu se pone de medio lado que sí, que sí, no. Pues mira, me parece lamentable, ¿qué quieres que te diga? La única explicación de que no queréis condenar esto está claro cuál es. Es que, pues
que es gente cercana a vosotros y no queréis meter ahí el dedo. Con posturas como estas echamos por tierra todo el trabajo que estamos haciendo y avanzando en convivencia en estos últimos años en Urnieta y volvemos al enfrentamiento y a la división. Bueno, pues bueno, vosotros veréis. Yo os invito desde aquí, invito a EH Bildu a que reflexione y se dedique a hacer política aquí en esta sala y no cogiendo la pancarta en la calle. Esta es la institución donde tenemos que hacer política, intentar rebajar las tensiones para que luego en la calle no pase lo que ha pasado, y es aquí donde tenemos que hacerla. Y bueno, por mi parte, invitaros a que toméis ese camino y bueno, pues esperemos vernos aquí en el camino ese. Eskerrik asko. Bueno. Hau izan eta gero bozkatu behar du. Orduan, mozioaren aldeko bozkak. Vale. Abstentzioak. Kontra. Vale, ez da ateratzen. 11. puntuan dakago azaroko 25. adierazpen instituzionala. Emakumeen aurkako indarkeria desagerratzeko nazionaleko eguna dela eta. Bueno, bidali dugu, hasieran bidali genuen idatzi bat edo testu bat eudeleko adoskatukoa, baina errata bat zegoen eta gaur bidali dugu zuzenketa, nun sartzen dugu puntu bat, nun Asier Nielaren gogorapena ekartzen dugu eta ja zuzenduta dago hori da onartu genuena eta bueno, nik ez dakit tekstua irakurriko dugu 25ean, ala ere nahi dazu zerbait esan puntu honetan. Hermes, zerbait esateko... Vale. Baina, bueno... El que habéis mandado a esto no lo he imprimido. ¿Queréis leerlo? No. No, yo creo que, no sé, haría falta. No, yo creo que el día del 25 se va a leer. Si queréis lo leemos y no lo dejamos para el 25. Como quieras. Aquí no le ikusten duzu euken, duzu irakurri edo gusten dugu eta gustarako. Bueno, guk gure azalpenak egiteko aukera hartu nahi genuen, baina azken finean eudaletikan datorren testu bat izanik, naiz eta guztiz ados egon hemen adostasun batera iristeko puntuan gaude. Egia da, bialdudan testoa edo falta zala azkenean sartu zian bi paragrafoak, gaur goizean komentarioa egin dut eta aldatu dute, horregatik pentsatzen dut Hermek ez dula izango, eta guk honen alde bozkatuko dugu eta irakurketa 25ean egin behar bada, hori bai jendeari deialdia egitea, elkarteratze hortara gerturatzeko. Eskerrik asko. Bai, horrela egingo dugu, egun batzuk lehentxo, publizitatea emango diogu eta, saietuko gehal, zenbat jende gehiago azaltzen badu, hobeto. Hermes, zerbait izateko puntu honetan, bai berkatu. No, bueno, que esto es una declaración institucional que viene de Emakunde, normalmente suele estar apoyada por todos los grupos políticos y creemos que es la mejor manera de que haya unanimidad y de que la llevemos a cabo y que haya unanimidad no solo en Urnieta, sino en todo Euskadi. Y luego, también es verdad, y eso se comentó, y yo en algún lado lo he visto, lo de Asier Niebla, que se sumaba a esta moción. Por lo tanto, yo creo que completa, ¿no? Y votaremos a favor. Eskerrik asko. Uken nahi zu berriz hartu bitza edo... Gogora ekarri zarautzen gertatu den azken erailketa matxista, hori ere gaitzetsi behar dugulako. Agurtzen ez zerbait izateko puntu honetan. Hori izan azkenean 3 taldeek adostutako testua dela, eudeletikan etorritako testuari gehitu edo pixkat egokitu degula Urnetara eta bai azkenengo puntu bezala jendea animatzea dauden egongo diren ekitalitan parte hartzera eta noski Asier Nieblari Asier Nieblan aipamena ere gehitzea urtero egiten dago bezala. Bale, zerbait nahi dezu zerbait gehiago egaitu, ez agurtzen ez. Orduan, kasu honetan deklarazio instituzional adierazpen bat izango da, orduan, aldeko bozkak. Batez, eskerrik asko, orduan, hori, goita guztan egin dugu. 12. puntuan dakago galderak eta eskariak, Hermes zerbait galdetzeko esateko, ez, euken, ez da, agurtzen, ez da, honekin bukatzen dugu barko
udalbatzarra eskerrik asko eta horrengora.